Urtean zehar Madrilen bizi naiz. Alcalá de Henareseko unibertsitatean medikuntza ikasten baitut. Eta kanpoan egotean ohartu naiz zeinen garrantzitsua den atletik nire bizitzan. Nik neure historioa kontatuko dut, baina erbestean bizi garen sozio guztien izenean. Asko gara, eta kanpoan bizita ere atletikekiko dugun grinari nola eusten diogun erakustea, hori bakarrik, bada froga bat atletikek gure bizitzetan duen garrantzia sohartarazteko. Zaletu gehienekin gertatu den bezala, klubarekiko lotura etxetik datorkit. Nire osaba, aita eta aititarekin txikitatik joaten nintzen San Mamesera. Eta aitite esan du ostean egin nintzen ni bazkide. Familiari eta lagunei atxikitzen nauen zerbait da, eta nire nortasunaren parte ere bada, inolako zalantzarik gabe. Konfinamendu garaian bakarrik egon behar izan nuen luzaroan, eta atletikek ere bere garrantzia izan zuen garai hartan. Sarritan oroitzapenak burura ekartzen igarotzen nuen denbora, eta batez ere etorkizunari itxaropenez begiratzen lagundu zidan atletikek. Konturatzen naiz, atletikek zoriontsu egin gaituela behin baino gehiagotan. Ez dakitzen bat aldiz ikusiko ote nuen Manchesterreko garaipena YouTubeen, behin eta berriz. Taldearen eta zaletuen artean dagoen lotura zerbait berezia da niretzat, benetakoa. Pandemiaren hastapenean esate baterako, Sevillako finaletan denok elkartuko ginela pentsatzea, tunelaren bukaera argitzen zuen zerbait zen. Eta gainera, ilusio hori familia, lagun eta zaletuen artean partekatua zen erabat. Taldearekin dugun lotura haineztu hori, elitzateke posible izango gure filosofiagatik ez balitz. Zaindu beharreko filosofia, benetan. Denok jagon behar duguna, jokalariek, klubak eta guk geuk. Bakarra izaten jarrai dezan, benetakoa, hori gu denon ardura da. San Mamesera itzultzea beraz, niretzat amets bat betetzea da. Aire freskoa pandemia gorri hau eta gero. Bukatu ez den arren, itxaropenez begiratu diezaiokegu etorkizunari. Horrexegatik, ataka honetatik ateratzen laguntzen ari gaituzten horiei eskertuta, COVID-arekin sufritu dutenak eta bidean geratu diren horiek denak gogoan, egin dezagun berri soilu. Aupa atletik. Alex Aspe naiz, 22 urte ditut, eta atletikeko bazkidea naiz.